Ekimen hau Leartibaiko kooperatiben mailak bultzatuta sortu zen, eta Leartibai Fundazioen laguntzagaz garatu zen. Eta bere helburua da, pizkat, eskualdeko gaztiak, eskualdeko enpresatara hurbiltzea. Talentatu programan barruan niri asko gustaia da ikasturtean zehar gauza desberdinak etxen jungarila, ez da gaurko eguna bakarrik, gaurko eguna igual da pixkat hori borobiltzea. Gaur txoko ezberdinak ikusi guz, bat telekomunikazioa bat, materialen beste bat, da robotikan beste bat. Argiza zein dugu tailer bat, kotxin piezekin. Holako ekimenak oso interesgarria dira gure ikasleak motibatzeko zientzia, teknologia, STEAM proiektuetan. Eta batez be interesgarria gure neskak ona hurbiltzea, ezagutzea eta bilur hori apurtu eta motibatzea be bai. Bai, asko guztiak uste. Azenin ekintza desberdinek egitzi eta divertidu da. Eta enbede liburukin eta ikesi tailerrekin be ondo ikusten da. Gauza barrizak ikasiotez eta guztain jat. Esperientzi politxa izan da, bai, umiak oso pozik, parte hartzen eta hori, eta pixkatxo bat hurbilketa bat, ez da? Bai, inguruko enpresak zagutzeko eta zer egiten da. Niretzako oso garrantzitsua da hona gaur etortzea, erakustea zelako entxeguak, zelako produktua, ze gauzak egiten ditugun gaztei erakusteko, azkenan gure etorkizunerako garrantzitsua dire, azkenan gure sustraiak direz. Emotezte, dauela arrobi bat jenteana prest dagona ikesteko eta etorkizuna, gure enpresan bukauko da bena, ze badaukie, zaletasun bat zientziai buruz eta jakin mina dukielako. Hurbiltasuna gaztei erakustea hori niretzako oso garrantzitsua da. Bertako jakintza bertan geratzea ezinbestekoa da. Beraz, holako ekimenak jarraitu behar dugu, holako ekimenekin. Ni etorren urtin antolatzen oso etorriko naz.